Egun hauetan, Zinemira sailan Elkano lehen mundu bira animaziozko filma ematen ari dira. Jarraian, film honen trailerra ikusiko dugu. Tira eta saioaren azken atalera iritsi gara, solasaldirako momentua da, Urtzi Urkizu beti daukagu gurekin, baina gaurkoan norekin etorri zara, Urtzi? Ba, gaur Maialen Goñi, zinea.eu satariko kazetariarekin. Ba, atzo, ba, nik zortez jai izan nuen, saioko beste kide batzuk ere jai izan zuten, baina zinean hor buru belarri aritu zian lanean, eta hor egon ziren ba, zinemaldian ordu asko sartzen da, Maialenek kontatuko izkigu gauza batzuk. Bai, guk igandean berdin-berdin... Lan egin duzu ez da? Oso langileak zarete. Bueno, zinemaldiak ez dauka etenik aste honetan, eta gu atzo ba, berdin-berdin etorri ginen goizean goiz, trintxeraren pasean izan ginen, goizeko... Trintxera infinita. Bai, zortzi terdietan. Eta ostean prentxaurrekoan ere ba, ikusi genituen, pixkataiek komentatutako guztiak jaso genituen, eta horiek zabaldu, bai. Eta iritzirik badaukazu horren inguruan, zer aipatu dezakegu? Bai, niri sekulako pelikula irutu zitzaidan. Asko gustatu zitzaidan. Eta, ez dakit, kalitate aldetik, eta bai maia teknikoan, maia artistikoan zahoroar, pelikula borobila irutu zitzaidan. Oso ona. Urtzizuk ere ikusia daukazu? Bai, ikusia daukat eta ados nago. Sekulako filma da eta gero gaina baditu osagai batzuk oso bereziak, ba soinuaren erabilera esate baterako edo planotik kanpo dagoena entzuten dena, ikusten ez dena baina ikusleak irudikatu behar duena eta gero historia ere berez bi pertsonaiak ba, oso ondo daude marraztuta, aktoreak bikain daude, eta Belen Cuestaren interpretazioa irutzen zait, bueno, ala idatzi nuen, marko batean jartzekoa, eta gero marko hori ispilu bada. Eta ispilu horren aurrean, egon daitezke, Euskal Herriko emakume asko gerra eta Goita Masiko gerra eta gerra ostea bizi zutenak. Kontua da, Andaluzian dala, Andaluziako emakume badala, baina hori ere nik idazten nuena zen, ba, oso ondo hemen ulertu daiteken, Euskal Herrian ulertu daiteken historio badala Lan Trintxera Infinita. Bai, nik benetan usteet sail ofizialean egonda sariren bat eraman dezakela aurten. Sari potolo bat, esan nahi dut ez, bueno, amaierako gala horretan banatzen diren sari hoiek, nik bai, ikusten dut aukera. Ba, ditu aukerak, bai, ezta? Bai, eta aipatu dituzun ezaugarriak, eta gero nola... pertsonaiaren egoera hori bizi egiten duzu. Osea, ni lehenengo momentuetan ja sartzen zeranetik hortan zaude eta sentitzen duzu bertan egongo bazine bezala eta kamera lombro sensazio hori neri benetan asko transmititu zidan eta argiak itzali zirenean esan un jo, ze pelikula egin duten Moriartiko lagunek. Bai. Bueno, bai. Orduan lore ederra gota dituzu, Moriartikoei lore ederra gota dizkiezu. Ba, loreak eta handia, baino hobea ez dela esan bai. Nukenik. Bueno. Bai, nik uste bilakaera baten parte dela, ezta? Eta beste urrats bat eman dutela. Eta ni behintzat, bai, harrituta atera nintzen eta ikaragarri disfrutatu nuen filmaz. Bai. Hortxe Maialen eta Urtziren iritziak, gero gureak batuko dizkiegu hoiei. Beste pelikula bat, Agurretxe beste, ikusteko aukerarik izan duzu, Bai, bai, ikusi dugu. Bai? Irri atera zaizu? Bai, bueno, parreiteko pelikula dalako eta gozatzekoa. Bai. Zer esan dezakegu? Zer... Kasu honetan beste alde batera jo dugu nola baitez, ba, drama gogor batetik komediara. Bueno, nik ere oso gustora ikusi nuen. Lehenengo atalaren oso oroitzapen onak ditut, eta bigarren honek usteet jarraipen polita ematen diola lehenengo atal horri. Eta gidoia oso ondo dago, nire iritziz oso ondo landu dute, baditu gora berak, baditu puntuak, eta pertsonaiak ere oso ondo daude, aktoreak, gaina etxekoak ematen dute iaia. Etxekoa dira, ja, ez da? Bai, orduan, nik... beste alde batean dago, esan nahi dute bat da La Trintxera eta bere hori, eta hau beste pelikula bat da, baina oso ondo dago eta batez ere uste dut funtzionatuko duela aretoetan ere bai. Bai. Zerbait gehitzerik, Urtzi? Bai, bitxikeri bat gertatu zaiguna, ez? Saioan bideokritikariak ezaten ditugu eta leheno entzun dugu Mikel Iarza, Agurretxe beste buruz iritzia ematen, baina justu gertatu da Mikel EITB-ko irratietako langilea da eta ondoan irratietarako elkarrizketa egiten ari ziren, Telmo Esnalekin eta Asier Altunarekin. Eta haien ondoan zegoen, behaien pelikulako prentxa arduraduna, ari zela Mikelen kritika entzuten,
eta gero gainera ze gertatu da, Mikelen atzetik pasadala Elena Irureta. Ara. Beraz, bideoaren atzekaldean gero itzal bat zan, eta Elena Iruretan zan. Elena Irureta gainera, egunen batean, ea lortzen dugun, etortzea zurrelako butakara, eta aipagarria da baita ere, Elena Iruretaren interpretazioa eta pertsonaia bera Maria Luisarena, iruditzen zaio garrantzitsuagoa dela, ez bakarrik alkate delako, baizik eta trama guztietan, bueno, aupatxe besten lehenengoan baino indar gehiago daukala Elenak eta bere pertsonaia Maria Luisak. Eta gero baitarea ipadezakegu 14 urtean, 14 urte batzutan zer dia asko gutxi, ba, esango nuke gizartea gauza batzutan aldatu dela, eta aupatxe bestetik agurretxe bestera, pelikularen nola baitere irudian eta gauza batzutan aldatu dira, baina gizartearen aldaketa batzuk ere ikusten dira, ez da, Maialen? Bai, jasotzen dira orduan. Bai, bai, eta gaiak dira azken hamarkada honetan ere oso presente izan ditugun gaiak, eta emakumeen presentzia, eta gero... Eta ustelkeria. Baita ere, ustelkeria kasuak, bai. Bai, baditu oso, bueno, denontzat oso hurbilekoak diren istorioak eta gertaerak, eta oso ondo ekarrita daude. Eta ondo kontatuta, eta ondo... Bai, pantailara oso ondo eraman da. Nik niretzat pelikula polita da, bai. Ongi. Bai. Maialen, lehen aipatu duzu, zinemaldian, topera zabiltzatela. Bai. Landalan jarraituko duzu egun hauetan ere, bai. Bai, guretzat aste hau izaten da urteko asterik potentenetako bat. Bereziki saiatzen gara euskarazko eta Euskal Herriko ekoizpenen inguruan aritzen, baina beste atalak ere ikusten ditugu, beste sailetan ere sartzen gara, bai industria, bai, bueno. Gozatzeko aukera ere baduzu, beraz? Bai, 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 bai. Eta... Denetarik, lana bai, baina gozatu egiten duzu. Bai, azkenan beti esaten dena da, eta hala da, zinemaldi asko daude. Eta bai. Ona etortzen den... figura bakoitzak bere modura bizi du zinemaldia, kazetari, ikusle, bai. Industriako kide, eta guzti egiten gara nolabait hoien guztien bueno, ba, lagin bat erakusten atarian. Orduan, bueno, lana da, baina gustora egiten dugu. Eta guk gustora jasotzen dugu, zuek egindako lana. Bai. Urtzi, ezin zaitut agurtu galdera bat egin gabe, zure kamiseta, gaurko kamiseta. Sentitzen dut, baino zer dela eta? Napardez. Napar ikusi dut? Ba, agurretxe besterekin barra egiten baldin badezue, Napardezekin ere sekulako barreak, eta herri askotan ja proiektatu duten filma da, bikaina, auzolanean egindakoa, eta film hori zinemaldi alternatiboan Donostian ere ikusi ahalko da. Trilogia osoa, A Town of the Dead, emango dute. Bihar aste artea, Marruma elkartean lehenengo bizatiak, eta astazkenean Napardez. Beraz, ez bakarrik egitarau ofizialeko gomendioak, zinemaldi alternatibokoak ere tarteka gomendatuko ditugu. Hori da. Ba, eskerrik asko zure gomendioagatik, eskerrik asko Maialen gurekin izateagatik. Zuei. Bihar beste norbaitekin, ez da urtzi? Bai, norbait etorriko da. Vale. Bakarrik etzara etorriko. Hala, espero dugu.